El Molino kooperatibak Arrantzan dago eta duela aste batzuk proiektu bat aurkeztu zuten, esne ustiategien jasangarritasuna izenpean. Esnearen ekoizpenkateko katebegi guztiak barne hartzen ditu proiektuak. Industriek, zentro teknologikoek eta kudeaketa zentroek hartzen dute parte, Kaiku Berdea, Llet Nostra eta Agrokantabria Sostenible kooperatiben aginduetara. Kaiku izan da proiektuaren liderra. Kooperatiba hau funtsezkoa da etxalde txikientzat eta ondorioz baita Euskadiko lan eremuei bizirik eusteko ere. Jasangarritasunak 3 zutabe ditu: ekonomia, gizartea eta ingurumena. Proiektuak 3 hartzen ditu kontuan. Kaiku ekosisteman 321 baserritar gaude, gero industria Iparlat eta gero Kaiku korporazioaz, eta dimensio ezberdineko baserriak eta leku ezberdinan kokatutak daudenak, nola bat ekosistema honen pean gaude. Kate osoan egotia, nolabait babesten digu momentu txarretan hobeto egoteko, ezta. El Molino kooperatiba bisitatu dugu Aras anaiekin hitz egiteko. Felixek eta Mikelek 2 etxalde gobernatzen dituzte, bata Manzaneda de Sierra auzoan eta bestea Elbierre auzoan, biak Karrantzan. Elbierren ugaltzeko 100 buru dituzte. Mikel arduratzen da genetikako kontuez. Genetikaren gaia ondo landu ezkero, txalak behi amak baino hobeak izango dira. Gehiago ekoitziko dute eta luzaroago biziko dira. Orain proba genetiko bat egiten hasi gara txal guztiekin. Hau da, zezen batekin elkartu aurretik, DNA proba egiten zaie. Eta emaitzen arabera lana bideratzen dugu. Txal baten kasuan probaren emaitza negatiboa bada, ez erabiltzen saiatuko gara. Eta ahal izan ezkero saldu egingo dugu. Felixek ganadutegiaren historia kontatu digu. Gurasoek jarri zuten martxan Jose Antoniok eta Ana Marik. Ganadua bazeukaten ere, 1980an ireki zuten profesionalki etxaldea. Derioko nekazaritza eskolan trebatu ondoren Mikel sartu zen, eta handik gutxira Felix hasi zen. Empezó mi padre junto con mi madre. Nire gurasoak ustiategi txiki batean hasi ziren, 40 bat beirekin. Eta denborak aurrera egin ahala, ustiategia handituz joan zen, merkatuko eskakizunen arabera. 1980an Mikel sartu zen, eta 2002an ni hasi nintzen lanean. Azten joan gara, 400 abelburu batzea lortu arte. 2 etxaldetan dauzkagu. Batean behi helduak daude, eta bestean ugaltzeko erabiltzen ditugunak. Jesteko 190 behi, 30 behi lehor, eta ugaltzeko 180 behi ditugu. 50 hektarea inguru lantzen ditugu. Eta gure behiek jaten duten bazkaren 180 hortik dator. El Molino Kaikuko bazkidea izan da hasieratik. Kooperatibak lasaitasuna ematen die bazkideei, esnearen salmenta bermatzen baitie. Hori bai modu argia gure abeltzaintza eredua defendatzeko, familia eredua ere badena oroar. En casa no hemos conocido otra cosa que Kaiku. Etxean Kaiku bakarrik ezagutu dugu. Jaio ginenerako Kaiku etxean bazegoelako. Kooperatibako bazkideak gara, eta guretzat berme bat da. Zerbitzuak, abeltzainaren ganako arreta, edota ustiapenari eusteko erraztasunak. Garbitasuna funtsezkoa da lehen sektore osoan, eta El Molino dugu horren adibide.
la limpieza automatizada al final... Garbiketa automatizatuak lan fisiko bat kendu digu, baina abereentzat ere oso garrantzitsua da. Apatxak etengabe egoten baitira lurrarekin kontaktuan, eta makinak 2 orduz behin zorua garbitzen duenez. Apatxak osasuntsuago dauzkate, eta behien hankak garbiago eta osasuntsuago egoten dira. Es mucho mejor, no cabe duda. Kasu askotan, ustiategi baten errentagarritasuna abereen elikaduraren araberakoa da. El Molinon 50 hektarea lur lantzen dituzte eta alpapa deshidratatua eta arto gozoa izan ezik, eurek sortzen dituzte gainerako jateko guztiak, 180 gutxi gora bera. Dentro de la cooperativa Kaiku. Kaiku kooperatibak eskaintzen duen zerbitzuetako bat, nutrizio eta pentsu horniketa zerbitzua da. Guk betidanik erabili izan dugu. Bi teknikarik aholkatzen digute. Makina honek, siloetako produktu guztiak bildu, nahastu eta janlekuetan banatzen ditu. Elikagaien eraginkortasuna agerikoa da. Behi bakoitzak ekoitzitako esne litroak eta erabilitako elikagai kantitatea, edota behi bakoitzeko eta egun bakoitzeko tartea. Eso nos lo da el programa. Euskal Herriko ganadutegi gehienetan bezala, El Molinon arreta berezia jartzen dute animalien ongizatean. Etxalde honetan adibidez, ukulua girotzeko sistema batean inbertitu dute. Un sistema de climatización... Klimatizazio sistema 24 gradutik aurrera jartzen da martxan. Horri esker behiak temperatura konstantean daude. Beroagatik estresik jasan ez dezaten. Behiak egoten diren zorua gomazkoa da. Eta 2 ordutik behin garbiketa automatikoak egiten dira. Es un suelo de goma. Roboten bidez jesteak abereen ongizatea ere areagotzen du. Gainera, esne errendimendua hobetzen du eta jakina, abeltzainen bizi kalitatea ere bai. Para nosotros ha supuesto una... Guri, batez ere malgutasuna ekarri digu ordutegiei dagokienez. Lan egiteko beste modu bat da, kontuan hartuta 190 abere direla, eta egunean bitan jesteko gelatik pasatzen direla, esfortzu handiegia izango litzateke. Gainera, esplotazioa gobernatzeko 3 pertsona baino ezkara. Baina robotari esker, egunean 6.600 litro baino gehiago ekoizten ditugu. Zenbat garen kontuan hartuta ez da kantitate makala. Ilusionagarri, garrantzitsu eta korapilatsu gisa definitua, proiektuak oraindik bide luzea du aurretik eta isurpenak murriztea, plastikoak baztertzea eta abeltzainei merkatuko prezioaren batez bestekoaren gainetik ordaintzea ditu xede. Jasangarritasuna bultzatzen duen mugimenduetan du jatorria. Kontsumitzaileei dei egin nahi diet. Produktu bat edo beste erosterakoan baloratu dezaten nondik datorren eta nork ekoiztu duen. Tokiko produktua bada, tokiko ekoizleak aintzat etxi beharko lirateke. Euskadin daukaguna edukitzeko egiten dugun alegina baloratu behar data. Euskal Herria del color que la tenemos. Etxalde txikien etorkizuna bermatu, landa populazioa finkatu eta ingurumena babestu nahi badugu, kontsumitzaileok zeresan handia dugu. Jakina, kontsekuenteak izan behar dugu dendan erosten dugun esnearekin. Pandemiaren aurkako neurrien ondoren, alimentaria eta hostelko itzuli egin dira, eta sektorearen suspertzean eta nazioartekotzean jarri dute begirada. Bartzelonako fira, apirilaren 4tik 7 izango da, eta edizio guztietan bezala, Euskadi esparruaren 85.000 metro kuadroetan egongo da. Bartzelonan ere izango gara hostelkoren laburpen zabala egiteko. Hostelko munduko ostalaritza azokarik garrantzitsuenetako bat da.
Agorleku gaztandegia Lesakan dago eta Ainoa Goñi dugu horren titularra. Gaztandegi berrian Idiazabal gaztak egiten dituzte eta hau da merkatuan zabaldu duten bigarren kanpaina. Jon Urroz senarra eta Maite Koñata ditu laguntzaile Ainoak. Abendutik ekainera goizeko 7etan hasten da eguna ardiak jesten. Naia Serratea Artzain Eskolako ikaslearen laguntzaz Maitek 12 jesten ditu. Jesten dugu urtean zehar garai konkreto batean. Abendu hasieratik, ekaina bukaera bitarte. Modu tradizional bat, ustiategia manejatzeko modu tradizional bat erabiltzen dugu, orduan erditze bakarra izaten dute urtean. Gaztandegi bat zabaltzeak inbertsio handia eskatzen du. Agorlekun jarri duten jesteko makina bigarren eskukoa da eta ezin hobeto dabil. 24 jeste postu baditu ere, oraingoz, erdiak bakarrik erabiltzen dira. 165 ardi daude, horietatik 75 jesteko, baina hazienda oraindik osatu gabe dago. Hasteko gaztategi bat martxan jartzeko inbertsio handia egin behar da. Bai hemen bagenuela hasieratik lehenagotikan infrastruktura txiki bat edo, baina egia da genuen hartaldea oso aiztikia zela. Orduan, hala ere inbertsio handia egin beharra da. Jesteko makina hau adibidez bigarren eskukoa da, binon bai jesteko sala berria dela erabat. Naiak gauza asko ikasten ditu, baina haiek ere asko ikasten duten Naiaren gandik, Artzain Eskolan irakatsitako kontzeptuak oso baliagarriak baitira. Naiak bere esperientzia pertsonala familiarra badu, orduan haiz lagungarria izaten nahi da guretzat. Berarekin ikasten ari gara baita ere, eta, suposatzen dut berak hemendik eramiko duena da, gehiago gaztategiaren, gazta egitearen, inguruko teoria eta praktika. Energiaren parte bat biomasa galdara baten bidez sortzen badute ere, laster eguzki plakak jarriko dituzte. Erregai gisa, euren lurretan eroritako zuhaitzak erabiltzen dituzte. Ardiak jetzi ondoren, pentsua ematen diete osagarri modura. Ardiek jaten duten belar guztia beraiena da. 7 hektarea lur lantzen dituzte eta Ainoarentzat elikadura funtsezkoa da. Ardiak jaten duten elikagaia belarra da. Ekoitzitako belarra, moztuak eta guk ematen dieguna ikusten dugu denbora guztian. Eta pentsua transgenikorik gabe, Indiatik etorri ziren badugu ardien asesoramientoa indiana, eta belarra etorri ziren analizatzera eta oso ona zela esan ziguten, eta horrekin bajatu ginen pentsuan kantidadia, eta orai gehiengoa belarra dute, eta gero belaietako eta menditako belarra ere bai. Ukuluko zorua sareta sistema bat da. Ardientzat erosoa eta lehorra, eta hortaz gain garbitzen erraza. Rajillak, parrillak oso erosoak dira. Denbora guztian idorretan daude, zangoak ez dute sufritzen. Ez dute zetasuna inoiz ere eta zangoko minak gutiago dute. Eta gero aldi berean, ongarria ateratzeko urtean behin altxatzen ditugu eta traktoriakin ateratzen dugu ongarria belaietan datzeko eta konposta moduan edo izateko. Guretzat belarra hobea izateko, azkenean dena produktu naturala da eta hobea da. Udan hartaldea mendian ibiltzen da, baina orain, jetzi ondoren, baserritik gertuko larreetara ateratzen dira. Abeltzaintza eredu estentsiboa da erabat.
Itxi eta gero, egunero ematen diegu behar duten elikagaiak, eta gero erekitzen diegu ateak, eta egunero ateratzen dira belaietara. Eta beharrezkoa dute ardiak, bere inguru giroan ibiltzea, eta zabaldurian ibiltzen dira ardiak, hola estensiboan, eta gero udan, hemen bero denez, mendira eramaten ditugu, han freskoago egoteko eta osasuntxua egoteko ardiak. Ainoak gaztandegi tradizio familiarra hitz egin digu. Beti familia tradizioa izan da, baita nire familia aldetik, baita nire bikotean aldetik. Beti izan dugu haziendan tradizioa edo animalien tradizioa. Eta nahiz eta gure gurasoak industrian lan egin eta aldi berean haziendakin ibili, gu aurrera pauso bat eman dugu eta erabaki dugu profesionalki aurrera ematea lan modu hau, haziendakin egotea, eta erdiekin eta bizi modu hau. Nahiak praktikak egiten daraman denbora laburrean, ezin hobeto integratu da agorlekoan. Nafarroan, Gazteluko bere etxean, beti izan du ganadua. Eta etorkizunean, nahiak gaztak egin nahi ditu. Hemen praktiketan nagola arronkonten nago, ikasten nahi naiz asko, eta iten dutena da goizetan torri eta lagundu joztera, eta gero gaztak iten baitare. Beraiek erranduten bezala, guk baitare itxin betitikan animalik izan ditugu, eta nahiko nuna da itxin dugun hartalde hori haunditu pixkoa eta gaztein. Gaztak zuzenean saltzen dituzte gehien bat. Baina hartaldea eta ekoizpena handitu ahala, beste salmenta bide batzuk erabiltzea aurre ikusita daukate. Pasadan abenduan hasi ginen gazta egiten, eta apirilan edo horrela hasi ginen saltzen. Eta inguruko eskualdeko dendetan eta jendeari saltzen dugu. 180-190 salmenta zuzena bezala saltzen dugu, eta oso konten gaude. Harrera ona izan dugu eta konten gaude. Gure helburua hartaldea hobetzea da, hartalde burua ez gehitzea, hobetzea ardiak zaharrak kendu edo hainbeste balio zutenak hobetu, esnea hobetzeko eta geraldi berian gazta ere hobea egin. Ikasiz urte batez egin dugunak hobea egin, eta albat lima da, eta gero diversifikatu eta produktu gehiago sortu. Ardi hazienda bat eta gaztandegi bat aurrera ateratzea lan handia da. Baina era berean, poz handia ematen du. Hartaldeakin harremana oso onuragarria da, oso ardiekin eta gurekin kontaktua ongi zainduta egonta ardiak, esne ona ematen dute, eskertzekoa da, gainera esne ona ointa gazta ona ere sortzen da, zuk bildotxak sortzen dira, esnea jaitzen diezu, gazta egiten duzu, oso gratifikantea da, oso onuragarria da, oso ongi arro sentitzen zara egiten duzun prozesu guztiakin. Eta aldi berean, beti ikasten eta beti aurrera begiratuz, hobetzen duzu lan guztia. Orain gazta egiteko unea da. Hodi baten bidez, esnea jesteko gelatik gaztandegiraino doa. Metro batzuk besterik ez da, baina horrela ez dute esnea ukitu behar eta kutsaketak saiesten dira. Esnearen pH-a neurtu ondoren, Ainoa eta Naia esnea berotzen hasi dira. Prestaketa eremua eta hotz ganberak garbi-garbi daude. Higienea funtsezkoa baita gazta ona egiteko. Gu jesten dituguan jesteko salan eta gero tubo batetik zuzenean ekartzen dugu esnea gaztategira. Horrela alik eta gutien manipulatzen badugu esnea, alik eta garbien izanen da. Garbitasuna basikoa da gazta ona egiteko
Eta garbitasuna, gaztategiko garbitasuna, esnearen garbitasuna eta manipulazio aliketa gutien, gazta ona aterako da. Merkatura iritsi berria, agorleku onarpen zabala izan du leku emblematikoetan, besteak beste, Uharte Harakilen eta Ordizian. Joan den urtean, urte batez egonta ere lortu ginen emaitza onak, Nafarroako txapelketan 5. gelditu ginen, eta Ordiziako txapelketan ere finalera llegatzea lortu ginen. Eta harro eta konten gaude. Agorleku gaztandegia Artzaigaztako bazkidea ere bada. Idiazabalek badu beraz marka berri bat. Eta gazten munduan gehien baloratzen den jatorri izenetako bati ospea emango dio. Jenny Andradek eta Itxaso Uzkangak duela urte batzuk uztartu zuten euren etorkizun profesionala, bien jarduera osatzea erabaki zutenean. Itxasok serigrafia egiten zuen eta Jennyk joskintza. Handik denbora batera jaialdi enpresa erosi zuten, lehengo jabeek erretiroa hartu baitzuten. Jaialdi enpresa erreferentea izan da eta da Euskadiko jantzi tipikoen diseinuan eta joskintzan. Artisau jantzi peto-petoak dira. Jaietako, zeremoniako eta laneko jantzi tipikoekin jarraitzeaz gain, jaialdiren eskaintza zabaldu egin dute. Brodatuek, konponketek edo laneko arropek osatzen dute jaialdiren jarduera. Ellos se dedicaban haiek jantzi tradizionalak baino ez zituzten egiten. Ezkontza jantziak, arrantzale jantziak, dantzari jantziak. Eta guk dugun esperientziaz gain freskotasuna ematen diogu jaialdiri. Berrikuntzak sartzen ditugulako, oihalak, brodatuak. Ukitu berritzailea ematen diogu jantzi guztiei. Ez ditugu alde batera uzten diseinu eta eredu tradizionalak, baina ukitu modernoa ematen diegu jantzi tipikoei. Al traje tipiko. Jenny gaur balea batzuk brodatzen ari da kamiseta zuri txiki batzuetan. Brodatu hau asko eskatzen dute jaietako kuadrilek. Vamos a hacer un bordado en aplique. Brodatu bat egingo dugu. Diseinua Itxasok egin du, bera delako diseinatzailea. Gero programara pasatzen dugu. Daramatzan ari guztiak programatu behar ditugu eta makina ondo prestatu. Diseinua non jarri behar den adieraziko digu. Eta oihala soberan dagoela ikusten badugu, zati bat moztuko dugu, kanpotik oihalik gera ez dadin. Ni arduratzen naiz jantzigintzarekin zerikusia duen guztiaz. Ebaketaz, patroigintzaz, arropak armatzeaz, makina guztiak manilatzen ditut. Operario industrial. Claudia, jaialdiko langilea, botoizuloak egiten ari da. Itxaso berriz, poltsa batzuk estanpatzen ari da zuzeneko estampazio digitalaren teknika erabiliz. Serigrafian puntako teknologia da eta asko errazten du lana. Gainera, ez da osagai toxikorik erabiltzen. Orain poltsak egiten ari gara. Diseinua egin dugu eta orain estampatu egingo dugu. Ordenagailutik egiten dugu hori, inprimagailua balitz bezala. Inprimatzera bidaltzen dugu, baina kasu honetan oihal baten gainean inprimatuko dugu. Tintak ekologikoak dira eta ehunari itsasteko diseinatuta daude. Jaialdin birziklatzearen alde ere egiten dute. Aurreko denboraldian, arrantza sareekin egindako poltsak diseinatu zituzten. Arrantza sareak lantzen dituztenekin jarri ginen harremanetan. Sare horiek ez zituzten erabiltzen kaltetuta zeudelako.
Garbitu eta poltsak egiteko erabiltzen ditugu. Horrela, materialari bigarren bizitza bat ematen diogu. Jantzi tipikoak oraindik ere jaialdiren adierazgarri dira. Jaialdiren sortzaileek lagatako patroiekin egiten dute lan. Eredu horiek oinarri hartuta, jenik eta itsasok berrikuntzak egiten dituzte estanpatu pertsonalizatuekin, diseinu propioekin, edo kaikuei ukitu berezia emanez. Berritzaileak gara, baina tradizioa zahaztu gabe. Adibidez, alkandora zurietan jostura apur bat desberdina egiten dugu. Gerruntzean brodatu bat ere egiten dugu. Gonak brodatzeaz gain, bezeroak nahiago duen diseinuarekin estanpatzen ditugu. Horrela, gure lanak pertsonalizatu egiten ditugu. Kaikuek betiko hildoari jarraitzen diote. Baina, brodatuak egiten dizkiegu, bereziak izan daitezen. Ikusi dugunez, jaialdin birziklapena garrantzitsua da. Tokiko lehengaiek ere lehentasuna dute. Kontzeptu honek ekonomia zirkularra bultzatzen du. Itxaso eta Jeni unezail batean hasi ziren jaialdi enpresarekin, pandemia zelata jaiak eta ospakizunak bertan bera geratu zirenean. Orain zorionez, baikor ikusten dute etorkizuna. Egia esan eragina izan zuen gugan. Otsailean hasi ginen jaialdin eta martxoan larrialdi egoera deklaratu zen eta eragin handia izan zuen gugan, dena gelditu zelako. Horregatik, dibertsifikatu egin gara eta gauza berriak asmatu behar izan ditugu. Orain gauzak pixka bat gehiago mugitzen ari dira, ea dena itzultzen den normaltasunera eta jaiak ospatzen diren. Ez dut guregatik bakarrik esaten, baizik eta mundu guztiagatik, poz handia ekarriko bailiguke denoi. Baikorrak gara eta tradizioak indartzea espero dugu. Jaialdiko bi bazkideak harro daude landa eremuko emakumeak herriko jaietarako janzteaz. Gure herrian oso errotuta dauden tradizioei eta kulturari eusteko modua da. Emakumeei egindako omenaldia da, dena baserritik baitator. Haiek zaintzen zituzten denak, familia elikatzen zuten. Beraz, egunero dena ematen duten emakume langileei egindako omenaldia da. Harro egoteko modukoa data. Jaialdik kalitatea eskaintzen du, artizautzako eta gertuko lanari balioa ematen dio, eta emaitzaren kalitatea agerikoa da. Jenik eta Itsasok aire berriak ekarri dizkiote lehenik finkatuta zegoen enpresa bati. Bi ekintzaile gazte hauek ideia berritzaileak ekarriko dizkiote jaialdiri.